Gaur, Nafarroako EH Bilduko hamarnakakide elkartu gara hemen, ikasturte politiko berri honetako erronketaz aritzeko, eta hainbat hausnarketa partekatu nahiko genituzke egoera politikoaren inguruan egiten dugun irakurketari buruz. Lehenengo baieztapena da, Nafarroako eskuinak ofentsiban ikusten ditugula, ofentsiba bizian ikusten ditugula, Nafarroan aurrera egitea baimendu duten gehiengoak apurtu eta iraganeko ereduetara bueltatzeko. Euskal Herria Bilduren aldetik gure esku baldin badago hori sekula gertatuko ez dela baieztatzen dugu. Bigarren konfirmazio edo baieztapena da gure lehentasuna Nafarroan lan eta bizi diren pertsonen ongizatea eta lan eta bizi baldintzak hobetzea dela. Eta norabide horretan gure ustez ustelkeria, balizko ustelkeria eta irregulartasunak ez direla onargarriak. Euskal Herria Bildu tinko aritu da eta tinko arituko da ustelkeriaren kontra eta Nafarroko interesen defentsan. Hirugarren baieztapena, gaur militanteon artean hitz egindakoa da, gure ustez Nafarroko gobernuan dauden hiru eragile politikoen eta Euskal Herria Bilduren artean elkarlana indartzeko unea dela. Elkarlan hori da, hain zuzen ere, Nafarroak daraman bideari egonkortasuna eman diona eta aurrera urratsak ematea baimendu duena. Eta gure ustez, fasismoa parez pare daukagun testuinguru honetan, Nafarroan erronkak biderkatzen ari zaizkigun testuinguru honetan, atzera urratsik eman ez, eta elkarlan eta kooperazio bide hori indartzeko unean topatzen gara. Orain arte bide hau posible egin duten gehiengo aurrerakoien bideragarritasuna kolokan jarri gabe, eta bereziki eta nagusiki anbizioz eutsiz Nafarroko jendartearen kezka eta lehentasunei soluzioa emateko bideari. Hori da Euskal Herria Bilduren disposizioa eta hori da Euskal Herria Bilduren konpromisua. Eta bukatzeko, balioan jarri nahiko nuke gaur hemen elkartu diren alkate, zinegotzi, militante eta parlamentarioen lana. Uste dugulako gaur baieztatu dezakegula gogoz beteta gaudela, indarra dugula, eta parez pare ditugun erronkei Nafarroa justuago, demokratikoago, berdintzaleago eta euskaldunago bat egiteko biderako plana daukagula.